Ni egin nuen arte ederrak, eta bueno, gero hasi nintzen hemen taberna batean lan egiten, eta bueno, ez pentsatu nuen, ba, ez naiz egongo beti hemen taberna batean, eta hori, pentsatu nuen master bat egitea, ba, artearekin erlazionatuta, baina bueno, azkenean topatu nuen hau bideojokoekin, bueno, artea egiten, baina bideojokoetan, eta ba, horra sartu nintzen. Dira 2-4 hilabetetan, arteko talde bat eta programazioko talde bat, ba, elkartzen gaituzte eta guztion artean egin behar dugu bideojoko bat. Gure ideia bazen, joko zail bat egitea, pentsatu behar duzuna, eta askotan gauzak gaizki egitea, ikasteko eta berriro ondo egiteko guztia. Baina azkenean, azkenean jokoa, heldu behar da jende askotarako, eta orduan zailtasuna nahiko murriztu dugu. Osea, geratu da erdizka. Bai. Zu zara, vampiro bat, bueno, txikitxu bat, ume bat, vampiroa, eta esnatzen zara kripta batean, ez dakizu zer gertatu den, eta saiatu behar zara zure, aurka datozen, pertsonaiak, ba, zu izan zaitezke espektro bat, orduan espektro formarekin hartzen dituzu beste pertsonaiak eta haiek kontrolatuz puzzleak, ba, bete behar dituzu. Non jarri, pues, ez zure aurka datozen pertsonaiak, ez dakit, ona igo al zara, ez zara igo, ez dakit, ba, gauza guzti horiek kontuan izatea. Gero, claro, paperean oso polita da guztia, baina joaten zara programatzaileen gana eta esaten dute, hau agian ezin da egin, hau ez dakit zer, ba, eta bueno, hor dago borroka. Jokua da guztia, bi dimentsiotan, eta daude bi motako animazioak, tradizionala, guztia marraztuz, eta bestea da, bueno, erabili dugu Spine, eta da zu, jartzen dituzu ez dakit zenbat, marrazki, eta horiek mugitzen dituzu. Agian daukazu horlan, besoa, eta hori hola mugitzen da bakarrik. Eta, bueno, ni gehien bat egin dut Spineen partea, bestean oso gutxi egin dut. Azken finean, edozein bideojokotan, osea, zu egin behar dituzu ikusten dituzun gauzak, eta hori azken finean artea da. Osea, Tetrisa jolasten baduzu, dira karratuak, baina egin behar dira, norbait egin behar ditu karratu horiek. Eta, bueno, eta beste motatako jokotan, ba, ikusten baduzu pertsonai bat ultrarrealista, ba, norbait egin behar du hori. Osea, guztian dago norbait artea egiten.